Kaixo eta ongi etorri egun berri batera eta aste berri batera, gaur azaroako 20 astelena da, eta asteari hasiera emateko Jon Maiarekin elkarrizketa bat izanen dugu. Jon Maia bertsolaria, euskal idazlea eta abeslaria da, eta kantu berri bat gara disko liburua aurkeztuko digu Jonek. Jonek aurkeztu zuen disko liburu hau azaroaren 8an Bilboko Kafe Antzokian eta gaurkoan Xaloan aurkeztuko digu. Zer nolako proiektua den kontatuko digu, bere ibilbide profesionala azalduko digu eta bere azkeneko emanaldien eta kontzertuen aurreikuspen bat eginen digu. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1936an, Jose Antonio Primo de Rivera, Falange Espainolaren sortzailea, fusilatu zuten Alakanteko kartzelan. Urte batzuk geroago, 1962an, Kubako misilen krisia bukatu zen. Sobiet Batasunak Kubako misilak kenduko ditu eta John Fitzgerald Kennedyk, Amerikar Estatu Batuetako presidenteak, blokeoa bertan bera utziko du. Egun berean, baina 1975an, Francisco Franco diktadore militarra hil zen. Espainiako gobernu burua 1939tik 1975 urtera arte izandakoa. Eta bukatzeko 1989an eskuineko erradikalek Herri Batasuneko buruzagi taldea tirokatu zuten Madril jatetxean. Josu Muguruza legebiltzarkidea erail zuten. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko Ospital Unibertsitarioan arrakastaz egin dira begi orbitaren bidez garuneko tumoreak erauzteko lehen ebakuntzak. Nafarroko gobernuko presidenteak haurrei eta nerabei ahotsa ematearen alde egin du adingabeak parte hartzeko Nafarroko organo bat sortuz. Iruñeko udalak suizidio prebenitzeko lehen lan maila sortu du besarkada, abrazo itxaropenaren telefonoa elkartekin batera. Tintazko 100 bat marrazkik osatzen dute Julio Martin Caro Nafarroan arte garaikidearen aintzindari izandakori buruzko erakusketa Kondestaben egonen da ikusgai urtarrilaren 14 arte. 2024ko martxoren 14an emango ditu lehen urratsak euskeraren aldeko laizterketa korrikak Gipuzkoan eta 11 egun geroago martxoren 24an irakurriko dute Lapurdiko hiriburuan lekukoak gordeta emango den mezua. Lesakako udal pilotalekuan jokatu da asteburuan 3. eta azken final aurrekoa eta dagoeneko osatu da finalerako hautagaiak. Nagore dokumentala emanen dute asteartean azaroaren 21an igantzin. Estitxu Fernandez lesakarrak liburu aurkezpena sortze berri bat indarkeria obstetrikorik gabea liburua aurkeztuko du udaletxeko bilera aretoan lesakan azaroaren 28an goizeko 11etan. Lesakako feriak ospatuko dira azaroko 22 eta 23an. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Astelenean zinemako emakume heroiak. Akelarre, elebitan euskarez eta gaztelaniaz. Iturramako Zibiboxean 6etatik 8:30. Zinema beste ikuspuntu batetik ikusiko dugu. Hau da, bestelako erreferente batzuen behaketa eta haien gaineko elkarrizketa ahalbidetuko dizkigu. Emakumezkoen film unibertsoaren aberasgarri. 18 urtetik gorakoentzat zuzenduta, doakoa eta aurrez izena eman da. Asteazkenean batetik antzerkiaroa, Euli dantza. Nafarroko antzerki eskolak antolatutako antzerkiaroa zikloan Euli dantza taularatuko dute. Bizilagunen komunitate batean emakume zahar baten gorpua topatu dute, hil zenetik astebete igaro ondoren. Auzotarretako bat bereziki hunkitua dago, eta auzotarren bilera bat antolatzea erabaki du, behialdi gisa. Arratsaldeko 7etan Nafarroko antzerki eskolan, sarrerak 8 euroan. Bestetik Bizi Aroak liburuaren aurkezpena. Bizi Aroak, herri kultura xamarren liburua aurkeztuko du xamarrek, Juan Carlos Etxegoien Juanarena.
Berak eta Jon Bujandak gidatuko du. Arratsaldeko 7etan Iruñeko hizkuntza eskola ofizialean izanen da. Ostegunean, ipuin kontalaria, San Francisco liburutegi publikoan. Ipuin kontaketa euskaraz Maitane Perezekin. Maitane Perezek 4 eta 8 urte bitarteko haurrendako ipuin bat kontatu eta interpretatuko du. Ostiralean batetik antzerkia, Olaiaren lorategia. Pájaros Pintados konpainiaren Oliviako lorategia 4 istorio laburrez osatuta dago. Bertan, hainbat testuingurutan izandako galera aipatzen dugu. Hala nola, aitona monena, gurasoena, gure maskotena, baina galeraz hitz egiten dugu topaketara iristeko. Oroitzapenen bidez, Olivia ezagutuko dugu. Arratsaldeko 6etan Nafarroko antzerki eskolan. Sarrerak 7 euro terditan edo 5 edo gehiagoko taldeentzat 6 euro terditan. Bestetik, Palestina Jousakoren begietatik. Palestina komikiari buruzko solasaldia emanen du Julen Gabiria komikiaren itzultzaileak Jousakoren barrazkien bitartez, Palestinako errealitatea ezagutzeko. Arratsaldeko 8etan biltokin. Larunbatean batetik arte laborategia familiartean. Bilduma ilustratuak, ilargi izozkiak. Jena Baek, Jus Larrotxa Zibiboxean. 10 leku 5 aurrentzat eta 5 laguntzaileentzat. 5 eta 10 urte bitartekoentzat heldu batek lagunduta. 4 euroren truke izena eman ondotik zozketa. Bestetik poesia eta sormena lantzen Aritz Gorrotxategik gidatua. Poesiara hurbiltzeko eta ari beldurra galtzeko ikastaroa. Poesiaren gakoak eta barne korapiloak lantzen. Kondestablearen jauregian, doakoa, 12-15 pertsonako taldeak, 16 urtetik gorako euskaldunei zuzendua. Igandean Benito Lertxundiren kontzertua. Benito Lertxundik bere azken diska ospakizun gauean argitaratu zuen 2018an. Argitalpen honen aurkezpen bira COVID-19 pandemiak eten ondoren martxan da berriro kontzertuekin. Azken diskoko kantuak zein betiko kantu ezagunenak eskainiko ditu baluarten arratsaldeko 7etan. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroak 45.000 langile gehiago beharko ditu bere pentsioak ordaintzeko. Diru sarreren eta gastuen arteko defizita 326 milioi eurora igo zen iaz. 4 autonomia erkidegok soilik, Madril, Murtzia, Balearu Arteak eta Kanariak jasotzen dutena baino gehiago ematen diote kutxari. Alboan, Oskar Matute EH Bilduko diputatuaren hitzetan, Sánchezek subiranisten eskutik gobernatuko duela badaki. Behan, Nafarroan pobrezia arriskua 40%ra iristen da herriberan. Azken txostenak lurraldeen arteko desberdintasunak eta kolektibo kalteberenak finkatzen ditu. Argazki nagusian Jokin Altuna. Altuna irabazleak Peio Etxeberria kontsolatu du Jon Ander Peñaren aurrean, txapela irabazi ondoren. Titularrean, txapela Altunarentzat. Lauterdiko finalean Peio Etxeberria Nafarra 29 gainditu zuen. Eskuineko berrietan batetik Sueten abaituak askatzearen truke Israelen eta Hamasen arteko balizko akordioa. Bestetik, Doneiako bidearen denboraldia Erromesen gorakadarekin amaitzen da. Bukatzeko Katakrakek 10 urte bete ditu eta hau dena LP batekin ospatuko du. Diario de Navarrako titular nagusian, Nafarroko autoberrien salmentek 10 hilabeteko hazkundea ekarri dute. Urrirarte, 5.904 matrikulatu dira, eta iaz 5.080. Argazki nagusian, txirrindulari bat Herripagainako Suziriaren parkean inguratzen duen bidegorritik igarotzen da. Izenburuan, Herripagainak ez du aurrera egiten. Bertako 12.500 bizelagunek iristen ez diren zerbitzuak eskatzen jarraitzen dute. Eskuineko albistetan batetik Israelek eta Hamasek bahituak askatzeko akordioa sinatu dute. Askatasuna Sueten batean gertaliteke 5 eguneko borroketan. Bestetik, Europak gastua eta defizit publikoa murrizteko eskatu dio gobernuari. Pedro Sánchezek gaur irakarriko ditu ministro berriak. Bukatzeko argazkian Salaberri eta bere kuadroak. Salaberririk bitalena. Artistak kolorez betetzen du berazken obra, zubi eta paisaiekin. Kirolean batetik Peio Etxeberriak garesti ordaindu zuen bere blokeoa finalean.
Zenotzeko aurrelaria, 9 geratu zen laugarren titulua duen Altunaren aurka. Bestetik, Sergio Herrera Osasunako atezainaren hitzak. Jendea motibatzea gustatzen zait eta horregatik erotu egiten naiz batzuetan. Garako titularrean, lakua amaitzen ari den dekretuak armei eta segurtasunari buruzko eztabaida pizten du. Inigo Urkulluren gobernuak laster onartuko du udaltzain guztiek arman eraman beharko dituzten dekretu polemikoa. Inigo Urkulluren gobernuak laster onartuko du udaltzain guztiek armak eraman beharko dituzten dekretu polemikoa. Eskuinean batetik azaro nazionala, ultraeskuina gora dator Sánchezen aurka. Bestetik, Israelek haurrak, eskolak eta familiak erasotzen jarraitzen du. Azken orduetan, Gaza iparraldeko 3 eskolari eraso die Israelgo armadak. Argazki nagusian Jokin Altuna. Altunak Kaiolako 4. txapela jantzi du peiori gailenduta 22 bederatzi. Euskal Herria Irratiko berri nagusian Elma Saiz gizarte segurantza ministro berria. Iruñeko udaleko PSN-eko bozeramalea Pedro Sánchezen ministro kontseiluan sartuko da. Gizarte segurantzako arduradun berri moduan. Saiz, maiatzeko hauteskundetan sozialisten zerrendaburua izan zen Iruñean, aurretik Ogasun kontseilari eta estatuko gobernuko ordezkari Nafarroan izan zelarik. Beste berrian, Joanes Ilarregik irabazi du lesakan eta osatu da finala. Finalistak honako hauek izanen dira. Saio Alkaiza, Julio Soto, Joanes Ilarregi, Xabat Ilarregi, Eneko Lazkoz, Josu Sanjurjo, Satz Karasatorre eta Sarai Robles. Bukatzeko, zaharretxeez gainera, bestelako aukerak beharrezkoak dira adinduentzako. Ana Sarobe pentsionista da, eta hoiek dira bere hitzak. Ez du egungo zaharretxeetako ereduetan ikusten bere burua. Norberaren nahiak errespetatu beharko liratekela uste du, eta beste aukera batzuk mahai gainean izan. Horretarako lan handia dago egiteko eta aldarrikapen horiek eramanen ditu azaroaren 30-ko greba feministara. Zaintza emakumaren ardura izan da eta horrek eragin du pentsionisten arrakala. Emakumeen pentsioa gizonena baino 26% txikiagoa da. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur euria eta temperaturaren jaitsiera nabarmena. Goizean lainotuta egongo da eta lehen euritantak botako ditu. Orokorrean euri txikia eginen du eta batez ere Kantauri isurialdean. Eguerditik aurrera euria hegoaldean ere eginen du eta indar gehiagoz egingo du ipar isurialdean. Zaparrada mardulagoekin. Azken orduetan gainera ez da baztertzen trumoiak jotzea kostaldean. Egunaren bigarren partean ipar-mendebaldeko haizea zakarri biliko da kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak 14-16 gradu artekoak izanen dira. Aste artean eguraldiak negu itxura hartuko du. Euria erruz egingo du ipar isurialdeko zenbait lekutan, eta hegoaldean ere eguraldi euritsua izanen da. Gainera, zaparradak tarteka mardulak eta trumoitsuak izan litezke. Elurkota 1500 metrotara jaitsi daiteke. Ipar-mendebaldeko haize bizia ere izpide izanen da. Bolada oso gogorrekin kostaldean eta Ebro bailaran. Temperatura are gehiago jaitsiko da eta maksimoak 11-14 gradu ingurukoak izanen dira. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Jon Maia bertsolariarekin gaude eta bere azken diskoliburua aurkeztuko digu, kantu berri bat gara, titulua duena, azaroaren 8an aurkeztu zuen Bilboko Kanfe antzokian eta gaurkoan hemen Xaloa Telebistan aurkeztuko digu, beraz, arratsaldeon eta ongi etorri, Jon. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aipatu dut bertsolaria zarela, baina, hamaika gauza gehiago zara ez, euskal idazlea, abeslaria eta bar. Beraz, azken lan honekin abiatu baino lehen, konta iguzu pixkat nondik zatozen? Ni galdetzen didatenean batzuk aurretik galdetu diazun bezala, nola nahi zu aurkeztea edo zer zara edo saltxatan, ez da? Ni beti esaten dut, bertsolaria naizela, ze hori da umetatik egiten dudana eta hori da beti egiten dudana. Eta besteak dira, tarteka egiten ditudan gauzak. Tarteka sartzen naiz beste molde batzutan, beste disiplina batzutan,
Eta egiten dut dokumentalak, edo liburuak, edo diskoak. Baina ez dut nire burua idazletzat, o abeslaritzat, edo olako ezer. Bai ordea, bertsolari, 10 urtekin hasi nintzen, kantatzen, eta orain arte horretan jardun naiz. Uste dut gainera horri esker egiten ditu dala beste gauza guztiak. Hor lortu dudan garapenagatik eta izenagatik, behar bada, posible izan dut beste gauza batzuk egitea. Hala ere, hasi zinen egiten musika taldeentzat letrak, ez, eta bar? Bai, hori hasi nintzen beranduago, 18 urtekin edo. Negu gorriak taldearentzat hasi nintzen gure jarrera diskoan, bere bigarren diskoan, eta gero etorri ziren gehiago, gero uste dut gozategi izan zela, moiztasuz musutxuek eta beste kantu batzuk. Eta gero hasi ziren eskariak, eta denetarik egin dut egia esan estilo guztiak eta talde askorekin. Eta suerte handia da, zuretzat umetan edo nerabetan idoloak diren horiekin, gero lan egin alizatea. Bai. Eta noiz egin zinen, noiz izango zenuke zuretzako egin zinala ezagun? Nik uste dut bertxotan hasi nintzenean gazte txapelketetan eta irabazten eta hola, 14 urtekin, 15, 16, hor hasi zen jendea bere herrietara deitzen eta 16 urtekin edo hasi nintzen herri kantatzen eta hortik esango nuke hasi zelan ere bidea publikoki eta gero egin ditudan beste lanekin bide hortan jarraitu dut, baina bai, oso gaztetxo nintzela hasi nintzen bueltaka. Hala ere, zuretzako zer suposatu zuen pandemiak, ze pandemia garaian sortu zenun kantu bat gara ez, lana, disko liburua, eta horrek zer suportatu zuen? Hor denbora auki genuen guztiok, ezta, gauzak pentsatzeko eta normalean egiten ez genituen gauzak egiteko ere, bai. Eta justu hor bete ziren baita ere 30 urte lehenengo kantak idatzen nituela. Eta pentsatu nuen, aspaldi neukan buruan, zerbait egin behar nuela nik idatzitako hainbeste kanturekin, 200 kantu baino gehiago dira, eta oso sakabanatuak daudenak, disko askotan, abeslari askotan eta urte askotan zehar. Eta horien nola bildu edo nola elkartu o nola batu lan batean. Hori hasi nintzen pentsatzen eta azkenean pixka bat komplikatzen joan nintzen proiektua eta ez bakarrik kantu horiek biltzea, baizik eta nik osatutako musika talde berri batekin, horien bertsioak egitea. Eta bertsio horiek grabatzea. Eta gero pentsatu nuen, behin hori eukita, polita izango zela, zuzeneko emanaldi bat diseinatzea. Eta herri ibiltzea. Eta horrela hasi zen kantu bat gara pandemia garaian, eta gero egin ditugu 2 urte herri. Eta aurten, aurkeztu duzu, kantu berri bat gara, imaginatzen dut jatorria dela kantu bat garatik, ez? Disko liburu berria, konta iguzu pixkat proiektu berri honen inguruan. Honetan desberdintasuna da, aurrekoa zirela beste talde batzuen bersioak, ziren Negu Gorriak, Mikel Urdangarin, Soziedad Alkolika, Anari, Gari, Pirritx eta Porrotx, Benito Lertxundi eta holakoak, baina oraingoan kantu ia denak berria dira. Orduan horregaitik kantu berri bat gara, oraingoan desberdintasuna delako kantu 14 kantutik 10 guk egina direla eta propio diskorako badaude 4 bertsio, nik idatzitako letren kantuei egindako 4 bertsio direla Ez dezagun sal, Negu Gorriakena, Aparru Urruna, Gari, Aurrera Altsasu, Peio Erreparazekin, eta beste ez zait etortzen da, baina 4 dira.
Eta hori da desberdintasuna, oraingoan desberdina da, ze aurrekoak oso kantu ezaguna ziren guztiak, jendeak ezagutzen dituenak aspalditik, eta oraingoan ez da horrela, oraingoan ea gustatzen diren guk egindako kantuak, ez da desberdina da, hori da desberdintasun nagusia. Beraz, lan gehiago, suposatu du lan handiagoa, imaginatzen dut. Bai kantuak idaztea, bai musikak egitea, eta gero kantu gehienetan kolaborazio bat dago. Orduan hori ere landu egin behar da, kolaborazio bakoitzarekin, eta bai, lan gehiago eta personalagoa ere bai. Eta mezua ere, nigandik sortua gehiago da, aurrekoa zen antologia bat bezala, bilketa bat, inkonexoa esan dezagun, mezu aldetik, baina disko honek ja mezu konkreto bat dauka, nik buruan daukat. Zergatik erabaki zenun pauso hori ematea eta zure kantu propioak ateratzea disko liburu berri honetan? Lehenengoan hain ondo joan zan dana, hainbeste kontzerto eta areto guztia beteta, eta orduan horrek animatu egite zaitu ere bai. Konfiantza ematen dizu eta esaten zu nola lagako dugu hau orain, ezta? Baina kontua ez da beti besteen kantua kantatzen ibiltzea, nik idatzi ditudalako hori ja eginda dago, eta ez zeukan zentzurik formula hori errepikatzea. Orduan, ikusita jendearen harrera eta salmentak ere bai, eta oraindik neukala zerresana, nahi nuela mezua zabaltzen jarraitu, ez da, batez ere lan honekin, eta horrekin animatu nahi nintzen, bigarren lana egitera. Ze mezu zabaldu nahi dituzu, ze kontatzen dute zure letrek? Nikolako lan bat egiteko aurkitu behar dut motivazio bat, ze bestela ez dut egiten. Nik ez dut nahi abeslaria izan edo olako zer. Niretzat abestiak, kantuak, liburuak, dokumentalak ere bai, tresna bat dira, gizartean eragiteko eta emozioa eta edertasuna bilatzeko, ez da? Eta oraingoan, abia puntua da, bere Terretxeren kantoria dala euskal kanturi zaharrena. Zuberoan sortua, 1800 urte inguruan. Suposatzen da, 600 urte baino gehiago dituen kantu bada. Eta kantu hori euskal kanturi zaharrena izanik, nik esaten dut, oraingo kantu guztiak kantu horren seme-alaba direla, ezta? Hori da gure kantu guztien ama. Eta nola iritsi da bizirik kantu hori 600 urtetan zehar. Gurea bezalako hizkuntza txiki batean, gurea bezalako lur zatitu batean, administratiboki, gurean bezalako imperioak, hizkuntza erraldoiak, diktadurak, republikak, Gernika eta nahi duzun guztia, gertatu eta egin diguten guztia egin eta gero, nola da posible kantu txiki hori, hizkuntza txiki honen ekosisteman, txikian, bizirik iristea, 600 urte eta gero, ezta. Hori da posible, ahoz aho, etxez etxe, baiaraz baiara eta mendez mende, 100 urtetan, jendeak kantatu duelako kantu hori. Hori da mirari bat bezala, ez da katedral ahozko bat bezala da hori, erraldoia. Eta hortik abiatzen da diskoa, eta iristen da oraingo Euskal Herrira arte. Eremu erdaldunetan, euskaraz bizi nahi duen jendearen realidadera arte, dela Euskal Herria B izeneko kantu bat, dela azken kantua. Orduan, lehenengo kantutik azken kanturaino, hori da egiten dudan narrazioa eta ematen dudan perspektiba, ez da? Bizirik gauden kantu bat gara, eta etengabe berritzen ari dena, ez da? Eta ze kolaborazio izan dituzu diskonetan? Kolaborazio, desente daude, denetari dago pixka bat, dago Itziar Ituño, aktorea, dago Olaia Intziarte, abeslaria, dago Ibrahima Balde, Minan liburuko protagonista dena,
dago Luis Pastor, kantautore historiko bat, Madrilekoa, dago Silvio Rodríguez, kantautore historikoa eta universala, Kubakoa, eta gero kolaborazio gehiago ere badaude, Mikel Kazali, Sanestesia taldekoa, Ulu Media produktorak egin duen laburmetrai moduko bat entzuteko diskoaren hasieran. Kolaborazio asko daude. Eta guztiek zure kantak ez abesten dituzte? Denek nerekin abesten dute, bai. Kantu desberdinetan. Abestiak eta diskoaz aparte, zer aurkituko dugu zure liburuan, poemak ere ez? Oso luzea. Zenbat orrialdekoa? 60 orrialdeko poema bada. 2 kiloko kroketa bat bezala. Bakarra baina handia. Eta zer kontatzen du poemak? Pixka bat orain kontatu dudana, baina luzeago. Nola hasten den guztia, gure kantua, gure hitza, eta nola irauten duen historian zehar. Eta orduan nahasten ditut nire bizitza eta Euskal Herriaren historia. Elkar lotzen noa, poeman zehar, errimatuta eta bar, eta barne ritmo batekin, spoken word esate zaion teknikarako pentsatua da, erdi rezitatu, erdi kantatu egiteko. Eta nire ikuspegi hori, edo Euskal Herriaren nire ikuspegia ematen du poema horrek. Eta gero dauzka ilustrazioak, propio egindakoak, Balu izeneko artistak, oso bereziak eta oso ikusgarriak, collage moduko batzuk dira, eta hor daude kantu bakoitzak berea dauka. Kantu bakoitzarengan inspiratutako ilustrazio bana. Beraz, aurreko lanarekin alderatuz, aurreko diskaliburarekin aurreratuz, esango zuke dela askoz ere pertsonalagoa, ez? Osa da, zu erabat irekita, ez? Gauza asko kontatzen ditut, gauza asko esaten ditut, eta gero, nire Euskal Herri ikuspegia ematen dut. Hori da proposatzen dudana, ezta? Gure herriari begiratzeko modu bat, beti emozioaren bidez, eta beti edertasuna bilatuz, ezta? Kantuen edertasuna bilatuz. Ze publikora esango zenuke iritsiko zarela, edo zein da zure helburua? Bueno, aurrekoan ja ikusi ahal izan dut, ezta? Ze publiko den, eta asko posten hau ikustea denetariko publikoa dagola. Publiko euskalduna da gehien bat, baina erdaldunak ere etortzen dira. Gero beti emigrante afrikarrak eta sartzen ditut nire emanaldietan ere bai, ahotsa eta bizibilidadea eduki dezaten ere bai, eta beti kolaborazio bereziak sartzen ditut kontzertu guztietan, joaten naizen lekuko artistak. Nik uste dut horrek ekartzen duela publikoa denetarik izatea ere bai, ezta? Baina horre poza handia ematen dizu, gauza badazu buruan zer daukazun, etxean pentsatzen duzunean proiektua, baina gero ez dakizu, zenbat jende etorriko den, baina ikusten duzunean Gaiarre antzokia beteta, edo Donostiko Kursala 2000 lagunekin beteta, edo Bilboko Arriaga antzokia 1000 lagunekin beteta, eta joatezeran leku guztietan erantzun berdina dela, publikoak ematen dizu abal bat bezala, ezta? Ematen dizu ziurtasuna eta ematen du jendeak nahi duela entzun hau, proposamen hau, emozionatzen dela eta erantzuten duela, ezta? Eta horrek lasaitasun handia ematen dizu, ez dakizu zure harrikadak ze harrera izango duen. Zenbat iraundu lan honen prozesuak? Zenbat egon zarete lanean, disko liburuan, hor? Urte tardi inguru edo esango nuke. Lehenengo atera nuenean ja bigarrena pentsatzen hasi nintzen, eta bai, urte tardi, 2 urte izango dira,
buruan hasi nintzela ja forma ematen, bai. Eta zure buruan imaginatzen zenunean proiektu hau, lortu duzuna baino hobe edo okerrago atera dela esango zenuke? Nik uste dut, espero nahi nuen bezala atera dela bai. Segurazki nahi nuena baino hobeto ere atera da. Bueno, hori ona. Nik amets egin nuen gauza batzuekin, pentsatuz segurazki ezin izango zirela lortu, baina saiatu egin behar nula. Eta lortu ditut. Eta lehen, bai, Basilio Rodríguezekin kantu bat kantatzea euskeraz, milaka personaren ametsa da, ez da? Eta Euskal Herrian, Euskal Herriarentzat ere oparitxo bat da, edo euskerarentzat ere bai, ze historiako kantugile handienetako bada, eta milioika jarraitzaile dauzka mundu osoan, eta ni saiatu nintzenean, ez nun pentsatzen, seguru lortuko nuenik, ez da? Baina orain hor dago diskoan bere kanta, eta espero nuena baino hobeto atera zait hori, ez da? Itziar Ituño edo Olaia Intziarte, edo azkenen jendea oso lanpetuta ibiltzen da, deno dauzkagu gure proiektuak, eta ez da erresa, ez da? Lortzea, hainbeste jendek parte hartzea beste norbaiten proiektuan, eta nik uste espero nuena baino hobeto atera dela gai. nola izan zen haiekin harremanetan jartzea? Beti egiten dut, aurretik harreman bat dagoelako, ez da? Silvio Rodríguezen kasuan ez noski, itzagoen harremanik, baina Olaia ezagutu nuen orain dela 4 urte edo, Itziar Ituño ezagutzen dut aspaldi, edo Maialen Arzaius ezagutzen dut aspaldi, eta jende gehiago, eta orduan, saiatzen naiz kolaborazioak izan daitezen, logika baten gainean, harreman bat dagoelako aurretik, edo ez bakarrik bestea famatua delako, edo bestea modan dagoelako, edo lako ezer, ez da. Saiatzen naiz benetako zentzu bat izan dezaten, eta azkenean ni jende askorekin egin dut lan, eta zorionez, orain bueltan ere etortzen zait, ez da. Lehen aipatu dut sarreran, azaroaren 8an zure disko liburuaren aurkezpena egin zenuela. Nola izan zen aurkezpen hori? Abestiak kantatu zenitun, poemak irakurri zenun? Ez hitz egin egin genuen, da jende asko etorri zen, kolaborazioetako batzuk, eta lagunak, eta egia esan da, oso hunkigarri izan zen, oso jendetsua, oso argazki polita, eta oso polita ez azkenean, hor zaudelanean, eskutuan, hilabete askotan, eta hori erditzen den eguna da, ez da, eta egun polita izan zen. Eta aurkezpen horretik abiatuta, zure diskeko letrak ikusteko eta bestiak entzuteko aukera izanen dugu edo ez? Bai, hor daude ja salgai dago dena, eta ja ondo saltzen ari da gainera, así que pozik, eta gero ja laizzer datorren hilabetean zuzenekoekin hasiko gara, eta hor ikusiko dira liburuko ilustrazioak animazio bihurtuta, mugimenduarekin, eta proiekzio handi batzuekin, eta zuzenekoen martxan hasiko gara, eta hor izango da aukera honetaz gozatzeko. Iruñetik egongo zara edo ez? Espero dut baietz, aurrekoan Gaiarren egon ginen, eta espero dute itzultzea. Oraindik ez daukagu ezer Nafarroan lotuta, baina espero dut baietz. Espero ezagunez, bai. Beraz, zer nolako balorazioa egiten duzu orain arteko proiektuari? Bereziena? Bai, balorazioa oso
Niretzat importanteena da nik eman nahi dudan mezua ahalik eta gehien zabaltzea. Hori da niretzat arrakasta, ezta? Ahalik eta jende gehien gana iristea, esan nahi dudana, eta da, gu oso hizkuntza txikia gara, eta herri txiki bat gara, baina oso haundia den historia baten parte gera. Oso handia, herri gutxik eta hizkuntza gutxiek dute gu daukagun bizitza luzea, oso gutxik munduan, ezta? Eta hori posible da, inoiz eten ez den transmisio bati esker. Inoiz eten eta hautsi ez den, kate luze bati esker da posible, ezta? Eta ni nahi du jendeak horren kontzientzia eukitzea eta hori sentitzea. Eta gure kantuekin emozionatzea eta hunkitzea, eta gure ikuskizunetan, gertatzen den bezala, negar asko egiten du jendeak egia da, baina parre ere bai, azkenean da ikuskizun oso berezia. Eta niretzat hori da bidea mundua aldatzeko, ezta? Hori da nire asmoa eta motivazioa. Bizi naizen mundu hau, posible badut hobea egitea, nire armekin, eta nire armak dira, kantuak, hitza, doinuak, eta eragitea eta balore batzu zabaltzea eta kontzientzia bat zabaltzea. Eta hori dana ongi pasatuz, ezta? Hori da nire asmoa, eta orduan orain arte izugarria izan da, ez dakit zenbat jenderen gana iritsi garen, baina asko izan da, eta orain bigarren faseari ekingo diogu, motivazio horrekin eta gogotsu. Noiz aipatu duzu hasiko zaretela zuzeneko kontzertukin, edo oraindik ez duzu fetxa zehazturik? Hasiko gara abenduan, 17an, Sestaon, eta gero ja beste 7 edo dauzkagu lotuta. Urtarrian egongo gara Mungian, Legazpin, Eibarren, Otsailean egongo gara Vitoria Eugenia Antzokian Donostin, martxoan Euskalduna Jauregian Bilbon, eta orain ari gara lotzen gehiago, baina bueno. Falta zaizue Nafarroa, Nafarroa, eta ez pentsaz, ez da hain erresa, Iruñara ere joan ginen guk alkilatu genuelako Baiarre. Eta hori diru asko da. Bai, imaginatzat. Beraiek ez zaituzte kontratatzen, zuk hartu behar duzu. Eta gero kontua gure emanaldiak eserita ikusi behar direla. 2 ordutik gorakoa dira. Eta ez dantzarako musika gehien bat. Dira lasai eserita entzuteko, eta orduan ez dago hainbeste leku. Ez dago hainbeste leku, baldintza hori eta proiekzioak, eta kalean ezin dugu egin, eta leku handi xamarrak izan behar dira, eta ez daude hainbeste leku, baina bai, Nafarroan, zorionez, urte askotan kantatzen dut, eta egia da, gustatuko litzaidakena, baino gutxiago joan gerala Nafarroara. Nahiago nuke gehiago. Normalen zure emanaldietan edo kontzertutan zenbat abesti kantatzen dituzu edo? Eta bakarrik diska berriarenak edo aurretik? 2 diskatatik kantatuko ditugu. Eta 21 abesti egiten ditugu. Baina gero tartean improvisazioa ere badago, publiko artera jetxita, improvisatzen dut, segidilla luze batzuk, eta jende artean, eta gero rezitatuak egoten dira, gonbidatuek egiten dituztenak, idazleak, aktoreak, edo musikariek hartzen dute parte gure kontzertotan, gonbidatuta. Orduan rezitatuak ere bai, eta, denetari dago pixka bat, ez da. Etorri direnek badakite, ez direla kontzertu normalak. Normalak ez dakit, ohikoenak ez. Hoi da, ez dira ohiko formulak, edo ez dira
22 kantu segido jotzea, ezta? Gehiago da. Eta bertsolaritza munduan jarraitzen duzu edo ez? Bai, bertsotan ere, astero jarraitzen dut. Orduan, frente askotara ibili behar dut, baina bai, bertsotan normalki, astero edo astero kantatzen dut, eta bai. Hori da nire etxea esango nuke, ezta? Bertsoaren barruan bizitzea. Oso ongi, Jon, lehenik eta behin zorionak zure azkeneko lan honengatik, hemen Nafarroan esperoko zaitugu, hemen kontzerturen bat edo emanaren baten zain, eta mila esker gurekin gaurkoan xaloan egoteagatik. Eskerrik asko zuei gogoratzeagatik, Mila esker. Emateagatik. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.